Lau ontzi, itsasoari begiratzeko lau modu. Hemen hasten da zeharkaldi bakoitza. Euskal Kostaldeko UNESCO Geoparkearen bihotzean, non lurrak agur esaten duen eta urak bideak irekitzen dituen. Begibistan, 25 urte baino gehiagoko esperientzia duen tokiko enpresa da. Itsasoa eta itsasadarrak bizimodu, eskola eta etorkizun bihurtzen dituen. Irteera bakoitza deskubritzeko gonbidapena da. Gure itsasontziak Flixera abiatzen dira, non denbora milioika urtetan neurtzen den, eta paisaiak ozeanoaren hizkuntza hitz egiten duen. 60 milioi urte harrian idatziak. Geruza lokartu horietan planetaren historia irakurtzen dugu, baita haren aurrean bizi izan den herriarena ere. Gure tokiko gidariek geologia ez ezik, euskal itsas ondarea ere interpretatzen dute. Lanbideak, itsasontziak, itsasoa etxe bihurtu zutenen oroimena. Ibilbide bakoitza ikasgai bizia da, ezagutza eta emozioa batzen dituen esperientzia. Babestea beti ulertzen hasten baita. Herrioan, bidaia erritmoz aldatzen da. Gure ibaietako ontziek herria hondartzarekin eta kirol portuko disuasio aparkalekuarekin lotzen dute. Alternatiba garbia, praktikoa eta hurbila dira. Mugikortasuna esperientzia bihurtuz. Eta ibilbide soil bat eguneroko plazer txiki bihurtuz. Ilunabarrean itsasoa baretu egiten da. Orduan, gure ontziak eraldatu egiten dira. Garraiotik babeslekura, lan tresnatik elkargunera. Ilunabarrean itsasoa argiz eta baretasunez betetzen da. Estalkian, barreak, begiradak eta uraren sumurrua nahazten dira. Egon nahi duzun lekuan zaudelako sentsaziorik. Hori da, iraunkortasuna ulertzeko dugun modua. Tresna berari erabilera bat baino gehiago ematea. Urtaro bakoitza aprobetxatzea. Ekipoa eta lurraldea urte osoan bizirik mantentzea. Begibistan itsasadarra eta itsasoa da, ezagutza eta emozioa. Oraina errespetuz nabigatzen dugu. Etorkizunak itsasertza izaten jarrai dezan.